Arratsaldeon, eta eskerrik asko Erika, nuke nire kurrikuluna hobeto defendatuko, mila esker. Ea moldatzen naizen zutik zaldi ematen, bale? Ordenagailu ekarri dut PowerPointekin, eta moldatzen naizen zutik egoten. Antolatu ditut 3 kapitulu ezberdinetan antolatu dut aurkezpena, pixkat, errepublikanismoa testuinguru orokorrago batetik ikusten hasteko. Baina azalduko dizuet zergaitik eta nola. Hasierako planteamendu bat jarri dut errepublikanismoa zer da, gero errepublikara iristeko beharrezkoa dan hori, gero kontatuko dizuet Euskal Herrian, Gipuzkoan pixka bat eta Eibarreko erreferentzia batzuk hartuta. Bilakaera nolakoa izan den, eta amairan ondorio batzuk edo gogoetaren bat utziko dut. Hau guztia, posible bada, 45 minutu gehienez, esan diat. Ea lortzen dudan. Zaiatuko naiz. Gaur kontatzen ibili naiz, eta mundu mailan Nazio Batuen erakundeak, hortan ez geha eztabaidan sartuko, baina Nazio Batuen erakundeak onartzen dituen munduko ia 200, ez dira 200, baina munduko ia 200 estatuetatik 177 errepublika bat da. Edo errepublika bezala aldarrikatzen da estatuen 177. Alegia, munduan dauden estatuen gehiengo handi bat, handiena, errepublika bat da. Orduan, honek adierazten digu, errepublika bera edo errepublikanismoa nolabait munduan oso zabalduta dagoela. Gertatzen dana da, errepublika ulertzeko moduak oso ezberdinak direla. Hemen adibide batzuk jarri dizkizuet. Leku batzuetan, presidenteak garrantzi handiagoa daka. Beste batzuetan, gutxiago. Estatu Batuetako presidentean ordan galdetzen badizuet, ziurazki jakingo dugu, gehienok. Baina Italiako presidentean ordan galdetzen badizuet, errepublikako presidentea, agian Mattarella edo igual jende gutxiagok ezagutuko du. Eta hor badazkazu beste batzuk. Irango errepublika islamikoa errepublika bat dela esaten du berak. Edo Txinako errepublika popularra. Komunista da, baina eurek errepublikatzat daukateroen burua. Ordan, errepublika kontzeptua bera ere oso zabala da, eta munduan oso zabalduta dago. Errepublika bat egoteko, errepublikanismo bat egon behar da. Alegia, norbait egon behar da, errepublika hori defendatzen duena. Hemen Eibarren, sortea dakazu ez, oso hurbiletik bizi izan dezuen gauza bat da gaur egunera arte. Baina norbait egon behar da, esaten da, guk errepublika bat nahi dugu. Eta gero, hasiko geha antolatzen, errepublika hori nolakoa izatea nahi dugu. Hor, Frantziako argazkia dakazu edo, behan, hemengo argazkia Abraham Lincoln da. Estatu Batuetako presidentea izan zana, eta besteak beste, gerra zibilean estatua batu zuen. Orduan, errepublika mota hauek leku edo bilakaera ezberdina eduki dute. Guztien oinarrian Europa hartzen badegu, edo Europatik abiatzen bagea, kultura errepublikanoa edo errepublikanismoa ulertzen, kontzeptu hau ebentzat kontuan eduki behar ditugu. Alegia, errepublikano batek, edo errepublikaren aldeko batek hasiera batean behintzat, defendatzen zituen askatasuna, demokrazia eta laikotasuna. Edo behintzat, eleiza eta estatuaren arteko banaketa. Eleizak ez dezan parterik hartu, hezkuntzan, edo eguneroko politika gintzan, hori ezagutzen dezu. Hori dian nolabait, Europan sortuko dian ezaugarriak. Frantziako, la Revolución Francesa eta erregari lepoa bako zioten momentu eta hor nagusituko da joera edo kultura. Eta gero, mota ezberdinetako egongo dira. Egongo dira, errepublika zentralistagoak, Frantziako kasu adibidez, edo estatu federalak, Suitza, edo estatu batuak bezala. Gaur egunean, estatu batuetan, 50 estatu ezberdin daude. Errepublika ulertzeko modu ezberdina da. Estatu batuetan, edo Frantzian, edo Suitzan, edo Vietnamen. Edo Txinan, Txinako errepublika popularrean. Ezagutzen dituzue. Hemen, estatu mailan, Espainian, ez lehen da biziko errepublikanoak igual. Hor, eztabaidatu dezakegu nahi badezue, baina
errepublikanoak antolatuta partiduetan, errepublikano bezala, testuinguru honetan agertuko dira. 1868an emango dan La Gloriosa. Isabel II eta hor Donostian oporretan ari den bitartean, topete eta biba Espainiako nonra eta botako dute hor Kadizen, eta hor iraultzaziko da, eta hor erreginak ingo du ospa, Frantziara. Hor, lehen da biziko aldiz, partidu bezala hor hasiko dira antolatzen errepublikanoak. Eta errepublika defendatzen. Eta Euskal Herrian ere berdin, Euskal Herrian ere testuinguru horretan aterako dira lehen da bizikoak, kakotxen artean, baina behintzat partidu errepublikano bezala hor jotzen dugu guk oinarri bezala. Eta hauek, estatu batuaren gandik hurbilago egongo dira, edo joera federaletatik hasiera batean hurbilago sentituko dira frantziar unitarista eta nolabait iraultzaile batetik baino. Eta horri pinizio eta adibide bat. Frente a la enemiga Frantzia, Suiza eta estatu batuetako joera federala erreproduzituko dute hauek hasiera batean. Euskal Herrian egia da gai honi buruz gutxi hitz egin dela eta puntualizazio bat egingo dut. Alegia, Bigarren Errepublikari buruz edo sobre la Segunda República Española pila bat. Lehenengoari buruz ja pixka gutxiago. Baina errepublika aldarrikatu zuten partiduei, egunkariei, kasinoei eta emakumeen taldeei, hoiei buruz oso gutxi idatzi da. Estatu mailan da Euskal Herrian ere gutxiago. Orain ari da, azkenengo 20 urteetan, ari da hor pixkat 75. urte horrena, gerra zibilaki, memoriarekin da lotuta pixkat badirudi, gaia ere adiela garrantzi hartzen, baina gutxi. Zer gaitikan? Hor, batez ere sozialismoak eta nazionalismoak edo euskal nazionalismoak garrantzi handia edo atentzio asko piztu dutelako, baina esan behar da, lehen da biziko mundu gerraren testuingurura arte, 1914, 16, 17 bitartera arte, errepublikanoak gehiago izan ziala sozialistak edo euskal nazionalista baino Euskal Herri osoan zehar. Gehiago. Hauteskundeetan, antolamenduetan, takizar. Eta hortik aurrera hasiko da gauzak aldatzen. Baina ordura arte, gehiago izan zian hoiek baino. Lehenengo mundu gerrara arte. Eta, nun agertuko dira errepublikanoa batez ere, hirietan edo modernizazio prozesuan dauden gune hoietan. Adibidez, Bilbon, erreferente izango da Euskal Herrian, Gipuzkoan, Donosti bat, hiriburuan, eta Eibarren baita ere. Eibar ari dalako industrializazio prozesuan, Gipuzkoa bertan ere, ari da Eibar protagonismo handi eukitzen. Armaginok, hor eukidezue, zer esan handia. Hemen ari dia batzuk, jundia Isabel eta jundia, eta ari dia hor, pixkate, a ver, donde los colocan, en qué parte de Europa los colocan. Besteria. Orduan, ze gertatu da errepublikanismo horrekin estatuan eta ze gertatzen ari da nik izango nuke gaur egunean ere parte handi baten. Erre hori debekatuta edo erdibaztertuta egon dala. Batetik, eskerra identifikatu izan dalako batez ere sozialismoarekin edo sozialistekin edo, behintzat, joera politiko hiekin. Eta bestetik, nolabait, burgestzat ere askotan konsideratu izan dan mugimendu bat izan dalako. Estos burgueses, Eibarren sozialistek gero askotan erreproduzitu zuten. Estos burgueses van a su aire y no hacen caso al pueblo y las necesidades del trabajador, esto, lo otro. Horri esker, edo horren ondorioz, pixkat, baztertuta egondan korronte bat izan da duela gutxi arte. Tamen, ikerketa gutxi egon direlako. Hemen, kontu handiz hartzeko, baino ulertzeko pixkat bilakaera nolakoa izan da. Alegia, 18zortzi, 1868, 1874 bitartean, hor, errepublikanoak aterako dira partidu bezala, eta hor, hasiko dira nolabait protagonismo edukitzen. Handia gaina. Baina hortik aurrera, ikusten dezuen bezala hemen, edo debekatuta, edo erdi debekatuta, edo debekatuta egongo dira, ia. Azkenengo, 160 urteak kontuan hartuta, ia garai gehienetan, ia errepublikanismoa edo debekatuta, edo ilunpean, edo justuan ibiliko da. Eta errepublikak, alegia, errepublikanoek defenditzen duten sistema hori oso gutxitan ezarriko da estatu mailan. Lehen da biziko errepublikak, 11 hilabete iraun zituen, gero beste hor,
beste 11 egon zan horre Serrano, baina bueno, errepublika bezala 11 hilabete iraun zituen, eta gero, bigarren errepublikak, orain ospatzen ari gian horrek. Euskal Herrian, edo, bueno, behintzat, Gipuzkoako zatirik handienean 5 urte, eta gero badakigu, nola amaitu zuen, beste 40 urte ekarri zituen gerra horren ondorioz. Orduan, ez da izan ere, nolabait, ohikoena hemen sistema mota hori sartzea. Debekuak eta jasarpenak gehiago izan dira. Eta, bueno, hor, gero amairako galdera gaur egunean partidu errepublikanorik edo errepublika aldarrikatzen duenik badagoen. Eta hori 77ko hauteskundetan arde Acción Republicana Demokratika aurkeztu zan, bueno, aurkeztu zan ez, aurkezten hasi zan, eta etzioten utzi 77an, Franco hil ostean, eta hau kontatzen du bere presidenteak kontatu zuen, Franco hil, eta 2 urtetara egin ziren hauteskundeak estatuko edo Espainiako konstituzioa sinatzeko, hor, komunistak aurkeztu zian bezala edo sozialistak aurkeztu zian bezala, errea debekatua izan zan. Eta bertako presidenteak hori kontatzen du. Nola, lehen da biziko hauteskunde demokratiko hietan, trantziziokoan, errepublikanismoa partidu bezala ezin izan zala aurkeztu. No fue legalizado hasta agosto del 77, eta hauteskundeak izan zian parat hilabete lehenago. Hor agertzen da. Arias Navarro nos había advertido oficial y solemnemente que si no quitábamos la R de republicana, de la denominación del partido, no sería legalizado. Lehen da biziko hauteskundetan daka hori. Orduan horrek adierazten du, baitere nola hartu den kultura hau, eta mugimendu hau estatu mailan nola ulertua izan den. Nola iritsi gea, orduan, punto honetara. Orain, azalduko dizuet labur-labur bilakaera. Nolako izan den, bilakaera estatu mailan da, eta Gipuzkoan kontuan edukita. 1868an Isabel Bigarrenaren kontra altxatzen dianean Kadizen eta Biba Espainiako nonra eta esate dutenean da hor, ies egingo du, erreginak ies egingo du, eta ordura arte debekatuta dauden partidu errepublikanoak sortzen hasiko dira. Alegia, errepublika nahi dutenak antolatuko dira, eta atako dira, plaza publikora, kalera, eta euren egunkariak sortzen hasiko dira. Gehienak, ez esatearen guztiak, errepublikano federalak izango dira. Gehigi nahaztu gabe. Baina, zango dezakegu, hurbilago, lehen aipatu duguna, hurbilago sentitzen dutela estatu batuak edo Suitzako eredua, Frantziako iraultza eta unitarismo hori baino. Eta gero nahi badezu azalduko dizuet honen zergatia zein. Orduan, eta hemen, igual izen batzuk ere ezagutuko dituzu, Pi Margalda, Castelar, horiek dia lehendabiziko errepublikako presidenteak izan zianak dira horiek. Orduan, lehendabizi ateratzen dian errepublikan horiek federalak izango dira gehien bat. Gero norbaitek esango dit, baina konbentzio gerra eta Napoleon, eta nahi badezu hortaz zengo dugu gero. 70 urte lehenago, baina partidu bezala orain sortuko dira. Testu inguru honetan, ospatuko da Eibarko Paktu Federala, ziur asko ezagutzen duzuen paktu hori. Espainian erregina junda, hauteskundeak ospatu dira, konstituzio berri bat sinatu da, 79an, eta ari dira, Europa osotikan ari dira errege bat fitxatu nahia. Horrek ero hartu da, Amadeo Saboia, legit, horatzea den, baino. Italianoa, el carcelero del rey, deitze zioten. Eta bitartean, errepublikanoak hasiko dira euren ideak defendatzen. Euren errepublika aldarrikatu nahian eta prestatu nahian. Estatu mailan egingo dituzte paktu federal ezberdinak. Zertarako, Espainiako errepublika federala antolatzeko. Nola antolatuko zen? Estatu federal ezberdinetan. Estatu horietako bakoitza izango zen, nolabait, erakunde ia erabat independientea. Gaur estatu batutan norbait egon bada, autonomia handidun estatuak dira. Afganistanera gerra joan behar badia, ez. Orduan, kongresuaren baimena behar dute, eta presidentiak gidatu behar dut, ez dakiz zer. Baina, barneko gauzak egiteko, egitura federaletik, gobernu federalen eskumenak ez direnak, horiek estatuetan daude. Hemen, batuko dira, hegoaldeko 4 probintzietako ordezkariak. Iruñakoak, Arabakoak, Bizkaikoak eta Gipuzkoakoak. Eta nun batuko ja? Eibarren. Horra da Eibarko Paktu Federala.
Alakoak egin zian baita ere Andaluzian egin zan beste bat, Galizian egin zan beste bat, Aragoi da Kataluniaren artean egin zan beste bat, eta Gaztela Leonen egin zuten beste paktu bat. Eta horiek guztien artean, antolatu nahi zuten lehendabiziko errepublika. Hori zan, ideia. Hemen ipini zuet galdera bezala Donostia. Donostiarik ez da egongo Eibarren, paktu honetan. Gipuzkoako ordezkariak izango dira, zetekarri zuela zerrenda. Argazki ezaguna da, hemen, dakazue. Gipuzkoako ordezkariak izango dira hauek. Tartean, eibartarrak egongo dira. Eibartarrak eta tolosarrak egongo dira Gipuzkoako ordezkari bezala. Eta hor, Eibarko alkate izan zen Ortiz Zarate adibidez, dakazue, Eibartik. Eta aipatzen du, bere ofizioa ere. Armaginak bi eta bestea sendagailea edo, bueno, sanador edo lakoren bat izan zen. Hauek izango dira paktu horretan parte hartuko dituztenak. Eta harritzekoa zein da? Gasteiztik etorriko diala, Bilbotik etorriko diala, Iruñatik etorriko diala, baina Donostiatik ez diala etorriko. Etorriko dira, Eibartik edo Tolosatik. Horrek, azaltzen digu baita ere, nolakoa zan, batetik, Eibarkoen perfila, eta bestetik nolakoa zan, Donostian errepublika defendatzen zuten hoien perfila. Testuinguru honetan, aldarrikatuko dute lehendabiziko errepublika. Amadeo Saboia jungo da, esango dute, esto es un desastre, aquí no puedo más, y ahí os dejo con vuestros estos. Esango du Amadeok, eta juni ingo da. Torren aldarrikatuko du, Kastelarrek aldarrikatuko du lehendabiziko errepublika. Eta hemen, Eibarkorik ez dut lortu, agian egongo da, baina bai Donostiko testigantza batzu badazkagu nola, errepublika aldarrikatu zutela entzun dutenean, nola Donostin bertan ere aldarrikatzen duten, eta importantea zer da, urte batzuk berandu jasotakoa da, baina erreferentzia egiten dio aldarrikapen hori. Eta aldarrikatzen dutena da errepublika federala. Ez dute aldarrikatzen Espainiako errepublika, edo Euskal Herriko errepublika, ez aldarrikatzen dute errepublika federal bat. Hemen dizuet, olako mapa pare bat ikusteko bilakaera nolakoa izango da, errepublikanismoena. Alegia, errepublika defendatzen dutenak nola jungo dian euren artean antolatzen. Ezkerretik hasita, hor hasierako demokrata dazkagu, eta poliki-poliki jungo dia partidu ezberdinak sortzen. Zenbat eta kuadro gehiago ikusi, esan nahi du, errepublikanismoa, edo errepublika defendatzen dutenak, gero eta gehiago direla. Eta partidu gehiago antolatzen dituztela, kasino edo zirkulu gehiago, egunkari gehiago, eta mugimendu gehiago dagoela. Eta horrelako zenbat eta gitxio egon, esan nahi du, zailtasunak igarotzen ari direla. Eta Eibarkoak ere agertzen dira, Eibarren hemen, adibidez partidu federalak hau hemen, 79, 70 buelta hortan, eta Eibarren bertan ere antolatuko dituzte partidu ezberdinak. Azkenengo gerra karlista amaituko da, eta hor hasiko da berrezarkuntza edo restaurazion. Ez dela ezagutzen da, Cánovas del Castillo, Sagasta eta kompainia, testuinguru hortan. Berriro erregea etorriko da, eta berriro aldatuko da testuingurua. Eta bain zein dugu. Hasi gaitezen berriro, prestatzen, nolako izan beharko litzateken gure errepublika edo etorkizuneko errepublika bat. Hemen, salbuespen, baino ziurazki Eibarren 84an sortu zan. Zalantza daude, momentuko horik oraindik ez dugu aurkitu. Baina, ziurazki 1884an sortu zan Eibarren, Gipuzko osoan sortu zen lehendabiziko partidu errepublikano. Ziurazki Eibarko izan zen. Eta badakigu urte batzu lehenago, 1880 bueltan ere, Eibartarrak antolatzen ari ziela partidu errepublikano demokrata bat. Porque errepublikano oraindik debekatuta zegoen, da orduan, errepublikana izutenak antolatu zituzten partidos demokratas, zantzen duten. Nosotros somos demócratas, porque queremos el sufragio universal masculino, oraindik emakumezkoena ez, baina nahi dugu jendea boto ematea, parte hartzea politikan, eta gizer, pipi, demokratas. Eta gero, hasiko dira, 83tik aurre antolatzen partidos republikanos. Eta lehen da bizikoetakoa, ziurazki lehen da bizikoa, Eibarren bertan sortuko da. Nola gutxi diran, hasierako jora izango da beti, euren artean guztiek bat egitea. Baina nola, euren artean, ez dian ondo eramaten, emaitza izango da, beti euren artean azarre ibiliko dira. Eta orduan,
Ni nahet ez dakit nolako errepublika. Ni nahet, edakizelakoa, eta ni nahet, como no seke. Eta orduan euren artean, kostatuko zaie batera joatea. Vale? Hemen importantea da, Gipuzkoako historia ulertzeko, importantea da Labode Gipuzko egunkaria. Erikak ere komentatu du lehen. Egunkari hau, Donostiarrek sortuko dute, 1885, errepublikanoa izango da Euskal Herriko garaiko egunkaririk importantenetako bat, importantena ez esatearren, eta saiatuko dira Donostitik provintzia guztiko errepublikano guztiak kontrolatzen. Saiatuko dira. Batzutan erresa aukiko dute, eta beste batzutan, asko kostako zai. Adibidez, Eibartarrek askotan esango dira, tururu, zuen kontu egin, eta guk gure politika egingo dugu. Donostin ez gaituzte ulertzen. Hori askotan errepikatuko da. Vale? Baina joera hori izango da. Hemen, ikusten duzu eskema honetan, ja, hasierako partidu horiek, ja, geruta gehiago diala, eta gaina, euren arteko harremanak geruta konplexuagoak direla. Vale? Ikusten duzu, komite liberal bat dagoela hor, 82an, oraindikan, errepublikanoak debekatuta daudenean, alegia, ezin dute kalera irten eta kiere una republika esan, debekatuta dago, eta hori onartzen danean, hasiko dira berriro euren artean partidu ezberdinak antolatzen, egunkari ezberdinak, eta hemen dazkazue. Hemen erdian, 85ean, dakagu Labode Gipuzkoa, aipatu dizuetan egunkaria Donostin egongo dana, Eibarren ere eukiko du, nola esaten da, korrespontzal bat edo, behintzat egunkarian, idatziko duen bat eukiko du Eibarren baitere. Etxaluze, Tomas Etxaluze deitezan, dakit ezagun iten zaizuen edo ez, baina, baten bai, ikusten dut hemen, ez? Horrek esan nahi du, batetikan, errepublikanismoak leku hortan indar handia zakala, eta bestetik hemen ere irakurtzen zutela, hemen gertatzen zian gauzak. Tordun, 1885etik aurrera, pixka lehenago legalizatzen da baino, legalizatzen denean, euren artean partidu ezberdinak sortzen hasiko dira. Eta gero, euren artean badakit ez dela ondo, komplexua dela ulertzen, niri ere komplexio egiten zait, eta nik egin dut kuadroa, suposatzen dut, zu ere baietz. Baina, ikusten da, joera ezberdinetakoa, behintzat, kuadroak ikusita ikusten da, joera ezberdinetako errepublikanoak daude. Alegia, modu ezberdinetara aldarrikatzen dituztela euren errepublikak. Batzuk modu batekoak, eta besteak beste modu batzetakoak. Fidelenak izango dira azpian egongo dianak, errepublikano federalak. Modu batera edo beste hauek, gutxien nahaztuko dianak kakotxen artean, horiek izango dira. Beste guztiak, ikusiko zuen nola, nahiko desmadratuta ibiliko dian batea eta bestea. Berriz hemen, 1880 hamarkada honetan, berriz, hasieran ikusten dugu, zenbat partido eta joera ezberdin dauden Gipuzkoa guztian zehar. Gipuzkoan da Euskal Herrian orokorrean, Bizkaira jutu emazet eta Bilbon, beste horren beste. Eta poliki-poliki, ikusten da, urteek aurrera egin ala, badagoela joera bat, gero eta partido gutxiago edo egotekoa. Euren artean azarre daude, eta zerbait, azarrez daude, baina idealista asko dago, eta ordu, nahi dute euren moduan antolatu errepublika, eta orduan, zenbat eta talka gehiago euren artean euki, emaitza honak lortzeko orduan da arazo gehiago dituzte. Eta nahi badego alkate bat lortu Eibarren, edo diputatu bat Gipuzkoan, edo kongresura norrai bidali, edo guztiok batzen gea, edo alperri gabiltz. Orduan, horrek nolabaitko desgaztea edo ekarriko du errepublikanoen artean. Eta hemen, itzaldirako, nik baino hobeto jakingo dizu, baino, Eibarko kasua edo kasuak pare bat aipatu dizkizuet, edo ekarri dizkizuet, ikusteko pixkat Eibarren ere nola erreproduzituko duten bai Gipuzkoan, bai Euskal Herrian eta estatu mailan emango diren gertaera horiek. Hemen 1901 hauteskundeak ospatuko dira, eta hor, bando ezberdinak, eta egunkariek, garaiko egunkariek, ekartzen dute goikoak eta beikoak, eta bakoitzan pixkat perfila edo irudikatzen dute. Dirudinez, iturriotz eta hauek goiko aldean, ez dakitana nik oso ondo goia eta beia zendun dagoen muga, hori igual, zuek esan beharko dira, ez dut Eibarra inbeste ezagutzenik. Baina, goiko aldekoak
nolabait, errepublika progresistagoak izango dira, monarkiko progresistagoak ere hor egongo dira, eta hor, bilanos eta agertzen dira zizen bezala edo esaten dituzte, eta sozialistekin, agertzen ari dien sozialistekin, batzeko gero eta joera gehiago ukiko dute. Eta beste aldean egongo dira, nolabait, kontserbadoreoak edo eskribitzen dute. Monarkia kontserbadore batekin eta aldaketarako joera gutxiago erakusten dituzten horiek. Eta horien artean, talkak egongo dira. Orduan, zeingo dute? Goikoek, ordezkaria lortzeko bekoen artean, zeingo dute? Goikoak euren artean batzeko joera eukiko dute. Eta hor agertuko da sozialismoa, edo sozialistak antolatzen hasiko dira. Eta hor adelante, egunkaria, sozialisten egunkaria, antzeko izenarekin agertzen da, leku diferentetan, baina Eibarren bertan ere sortuko dutena. Eta hauek, printzipioz, errepublikanoengandik hurbilago egon beharko lirateke, egon ziren, baina euren artean ere nahiko haserre eduki zituzten urte hauetan zehar, horren ipatuko ditugu. Hemen dakazue, mendea igaro ostean, berriz joera hori, 1903 izango da nolabait urte klabea edo, errepublikanismoarentzat estatu guztian zehar, baina hortik aurrera ja, ikusiko duzu, hau, eta hurrengo argazkian ja, oso partidu gutxi agertzen dira. Hor, Liga Foral da gero nahi bezue sartuko dut, baina hasierako abia puntu izango da, joera ezberdinetako partidu egotea, eta hortik aurrera poliki-poliki, ari dira partiduak, eta partidu bakarik, hor egunkari pare bat eta hartu dizuet. La Región Vasca, eta ari dira desagertzen. Hemen, beste klabeetako bat, eta Eibarren ikusten detor sortea dakazuela ulertzeko, nolabait, estatu mailan errepublikanismoak izan zuen bilakaeraren adibide oso egokia dalako Eibar. Ez dakit, Elgoibar ez hainbeste, edo Irun ez hainbeste, naiz eta errepublikanismoak indarra handi eduki, Donosti ez hainbeste, Bilbo bai, Durango bueno, eta Eibar bat alde hortan oso adibide egokia da. Zergaitikan? 1909an osatuko da konjunzio republikano-sozialista. Pixka komplexuago da, baina errepublikanoak eta sozialistak elkarren artean batzen hasiko dira. Maurano eta Maura, ez dakit ezagutzen zuen, baina kontra egiteko, sektore katolikoa eta kontra egiteko, batuko dira errepublikanoak eta sozialistak. Eibarren, eta beste leku batzuetan ere, aurretik jada, eta hor, hauteskunde batzuek ipinizkizuet, aurretik jada arizian, joera basakaten, euren artean batzeko. Eta oraina, ofizializatu egingo dute, eta guztiak koalizio batean aurkeztuko dira hauteskunde ezberdinetara. Ze gertatuko da? Adibidez, Donostian adibidez, Donostiako errepublikanoek ez dutela koalizio ondo ikusiko. Zango dute, ez, Gipuzkoako errepublikanoak guztiak batera goaz, eta sozialistekin ez gehain beste batuko. Eta Eibartarrek esango dute, baina gure realitatea beste bada. Eta guk urteak daramatzagu sozialistekin elkartzen. Orduan, zein dute? Donostiarekin amaitu, eta jarraituko dute euren politikagintza, hauteskunde ezberdinetan, baina politikagintza propioa gauzatzen. Eta hori, parte handi baten izango da sozialismoaren eraginagatik, edo partidu sozialistaren bilakaeraren eraginagatik, baita ere. Testuinguru honetan, nolabait, Eibarko perfilak ez duelako nahi, Donostiako perfilak ez duelako nahi, nolabait, partidu sozialistarekin elkartzea. Amaitzen juteko, bilakaerarekin. Lehenengo mundu gerraren testuinguruan, hor emango da Bizkaian euskal nazionalismoaren gorakada, Gipuzkoan ere bai, Euskal Herrian euskal nazionalismoaren gorakada ematen dan bitartean, emango da nolabait, Kataluniako olatuarekin lotuta ere emango da nolabaiteko autonomien, nazionalismoen edo autonomien inguruko gorakada bat, edo sentimentuen aldekotasun bat. Gero Wilson, estatu batako presidenteak bere puntuetan adieraziko du autodeterminazioaren eskubidea, ez dakiz zer, korronte hortan guztietan, errepublika aldarrikatzen duten hauek ere, nolabait, bat egingo dute eta sortuko dituzte horra aipatu dizudan partidos autonomistas edo Federación Republicana Basko Navarra, partidu
sare bat antolatzen jungo dira urte horietan zehar, baino oso eragin gutxi ukiko dute. 1916tik aurrera, ja, errepublika aldarrikatzen dutenak Gipuzkoan, geruta gutxiago izango dira. Geruta eragin gutxiago eta indar gutxiago dakate. Zergaitik? Besteak beste, sozialismoa indartzen jungo dalako, eta euskal nazionalismoak ere izugarrizko indar hartuko dulako. Eta errepublikanismoa gainbera doa. Ez du lortuko jende hori guztia bere ganatzea. Vale? Eta behin, 1923an, Primo de Riverak kolpe estatua ematen duenean, hor, 8 urte horietan, errepublikanismoa edo errepublika aldarrikatzen dutenak egongo dira hor. Que sí, que no. Que egunkari adibidez, egunero kaleratuko da Donostin, baino debekatuta egongo da esatea, viva la república. Horrengo dira, limbo batean. Euskal nazionalismoa adibidez debekatu egingo du. Baina errepublikanoak horrengo dira. No, pero desagertu gabe edo debekatu gabe guztiz. Vale? Eta azkenengo, nolabait, garai honetako azkenengo joerak ikusten baitugu, ja argi dago, ja oso partidu eta mugimendu gutxi dagoela Gipuzkoan, nolabait errepublika aldarrikatzen dutenen artean. Oso gutxi geratzen dira. Hemen, federala dazkagu behan, horien nahiko konstante mantenduko dira orain arte, eta goian, Donostiako egunkariaren inguruan, elkartzen dianak. Eta tartean, beste, satelite batzuk edo. Ja, federalak ere desagertuko dira, eta, ikusten dezuen bezala, 1919-20 aurrera ja, Gipuzkoan, ez da egongo, baino errepublikaren alde antolatuko dianak oso gutxi izango dira, edo geruta gutxiago izango dira. Eta hemen dator, nolabait, anekdota edo, miraria nahi badezu. Ametakazue, beste mapa bat, Gipuzkoa mailan, antolatuko diren, garai honetan antolatuko diren kasino, zirkulu eta alderdi politiko edo joera politiko ezberdinetako jendea elkartzeko osatuko dituzten zirkulua dira. Hor, ez dakit ondo ikusten da, baino lila edo, kolore lila hori izango da, errepublikanoek eurek sortuko duten kasinoak, gero gorriak errepublikano mota batzuk, radikalek sortuko dutenak, hauek Frantziar tokea gehiago ukiko dute, eta gero dakazue, beltzean, danetatik pixkat, un poco de todo. Kontrarioa nola asko dian, batuko ea, republikano batzuk, con algunos monárquicos más progresistas, ez dakin norekin, da badakin norekin. Antolatuko dituzte, horiek. Eta gero gazteak ebai. Gazteak Eibarren adibidez urte askotan, 1904-1909 bitartean adibidez, hemen egongo dan, errepublika defendatzen egongo da nolabait zentru lokal edo inguru bakarra, Eibarko gazteek antolatutako izango da. Beste zentro liberal monarkiko bat egongo da Eibarren baita ere, errepublikano batzuk jungo dira, baina errepublikanoen nolabait gunea hori izango da. Gazteena, gaztek mantenduko dute hau. Bueno, eta amaitzen juteko, pare bat aipamen, ja pasatu naizela denborarekin da, ikusten, bale. Errepasatzen juteko. Estatu mailan eta Euskal Herrian baita ere, errepublika defendatuko duten hauek agertuko dira batez ere, hirigunetan, fabrika dauden lekuetan, eta bizkat inguru horietan agertuko dira. Ez bakarrik, baino gehien bat. Eta Eibar horren oso adibide egoki bada. Bale? Bestalde batetik, euren artean joera oso ezberdinak egongo dira. Alegia, errepublika ulertzeko moduak desberdinak eukiko dituzte euren artean. Orduan batzuk, euren artean azarre pasako dute denbora asko, eta beste batzuetan, lortuko dute euren artean nolabaiteko akordioak lortzea. Hemen Euskal Herriari dagokionean, igual, aipatu, horra amaierako esaldian agertzen dena. Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroan joera kontserbadoreagoak izango dira errepublikanoak. Eta Bilbon sozialismoarekiko edo sozialistekin elkartzeko joera gehiago ukiko dituzte, Eibarren bezala. Eibar adibidez, zentzu hortan, salbuespen handi bada. Aukera balin badakate, o sozialistekin edo monárquicos, pero, que defiendan la democracia y cambios eta bestea, normalean, sozialistekin elkartuko dira.
Donostin alderantziz, Donostin, con los socialistas o monárquicos más progresistas, más estos, e incluso si hay alguno más conservador que, bueno, se anima, pues igual hauekin batzeko joera gehi aukiko dute, pues, bueno, por si acaso, gero revoluzio bat antolatu gabe. Vale? Hori izango da, pixkat perfila. Beste berezitasun importante bat, egunkaria bera. Eta hau, nire ustetan garrantzitsua da, ze Euskal Herrian adibidez beste olako egunkaririk ez dago. Estatu mailan badaude, baina inbeste urte egingo duenik jarraian, ere ez. 85ean hasi, bai, 1885ean hasi, eta tropa frankista Donostira sartu arte, 1956ko irailaren 12-13 arte, egunero, beti dago, urte berri eguna, edo gabon gaba, edo lakoren bat, baina egunero, publikatuko da egunkari hau Donostin. Eta hortikan saiatuko dira guztia kontrolatzen. Batzutan lortuko dute, eta beste batzutan, eibartarrekin bezala, beste batzutan zango dira. Zuek segui con los defensores del rey, que yo sigo con los míos. Vale? Eta hemen, eta honekin amaitukoet, hemen, bigarren edo lehen aipatu dudan, bueno, bitxikeria edo, ez da bitxikeria, baina bai, nolabait, oraindikan oso ondo ez dakigun zerbait, alegia. Gipuzkoan, Euskal Herrian, de estatu mailan ere, Espainia guztian, gutxi gora bera, Kataluniako salbuespenarekin, baina 1916, 17, 14, lehenengo mundu gerraren testu ingurutik aurrera, errepublika defenditze dutenak gero eta gutxiago dira. Gero eta gutxiago, terizten momentu bat, Eibarreko salbuespenarekin, baina Donostian ez dakate ez da zinegotziri bat, ez dakate diputaturik, kongresu ez dago inor, eta gero eta nolabait mugimendu gutxiago dago, errepublikaren alde, errepublika nahi dutenak. Pasatzen dira, 13 urte, 1930, arte, hauteskundeak ospatzen dira, hauteskunde municipalak, eta gaina, bigarren rondan, berez, lehen da biziko eginda zeuden, Gipuzkoan bezala, alegia, lehen da bizi ronda bat egoten da, eta hor, gero bigarren bat egingo da, apirilean 12an, 14an errepublika aldarrikatzeko, horren, hauteskunde egingo dituzte, eta hauteskunde horietan berriro mundu guztia errepublikaren alde dago. Ostra, hau, hor badago, nolabait, eta ino, jarraikortasun bat, kontinuidade bat badago, baina ez dago azalean. Ze amaitzen dute, lehenengo mundu gerra amaitu ostean daudedanak, listo, beste gauza batzutara dedikatuko, Eta gero derrepente, 31an hauteskundeak egiten dira, eta berriro errepublikaren alde asko agertzen dira. Eibarren, bakizue, sozialistek iraziko dituzte hauteskundeak. Ez da leku guztietan berdina pasako, baino. Eibarren, gehiengoa sozialistek aldarrikatuko dute. Bai. Hemen, hau gero kontatuko dizuet. Nahi badezue, egongo da bitxikeria. Eta Donostin aldiz, gehien errepublikano egongo dira. Urte batzu lehenago ere, gehiengo errepublikanoa izango da Donosti. Donostiko udaletxean askotan, errepublikanoek irabazi zuten. Baina, 15 urte aurretikan, ematen du ez dagoela errepublikanorik, sozialistak bai, baina errepublikanorik ez dagoela ematen du urte askotan zehar. Eta derrepente, hauteskundeak egite dituzte, eta inok ez du nahi monarkiarik. Pasatu du erreginak, 50 urte Donostin beraneatzen urtero, eta derrepente berriro danak errepublikano bihurtzen dira. Eta hau da, Donostiko udaletxean, ez gaur egungo udaletxea kasinoa dana, baizik eta hor, aldezarrean hor erdian dagoen plaza hortan zegoen lehen udaletxea, eta hor, ezkeiko dituzte 3 bandera. Errepublikanoa, zirkulo errepublikanoko bandera ezkeiko dute, ikurrina eta sozialistek ezkeiko dute baitere gazte sozialisten ikurra edo. Eibarren, saiatuko dira ikurrinarekin zerbait egiten, baina ez dute lortuko. Ez die utziko. Eibarko udaletxeak, zango die, errepublikano bakarrik. Eta gero nahi batzuet, Alberdiren anekdota kontatuko izuet. Eta hauxe, eskerrik asko.